ulertzen dugulako herritarrak direla protagonista, kasu honetan beste kasu bat ere jarri dugu, udalak euskaraz bizi nahi duten administrazioak ere horiek ere protagonista dira, eta bestalde ulertzen dugulako ere herritarrak eragile ere badirela. Eragile badira eta aurrerantzean ere eragile izan beharko liratezke hizkuntza eskubideen errespetuan eta bermean herritarrek bultzatu beharko dituztelako eman beharreko aldaketak. Ikusten dugu bestalde, urteak aurrera egin ala, euskaraz bizitzeko eskubidea eta euskararen normalizazioa erabat oztopatuta, mugatuta edo aitortzarik gabe dugula euskararen lurralde osoan, eta hau praktikara eramaten denean, herritarrek aurkitzen dutena da, administrazio publikoan euskarazko zerbitzuak jasotzeko oraindik oztopoak dituztela, euskaraz kontsumitu alizaterakoan ere oso zaila egiten zaiela, baina baita euskaraz ikasi edo euskaraz lan egiteko ere oztopo nabarmenak daudela. Eta bi hauek bai, hausnarketa bezala, aipatuko genuke, nolako lotura duten etorkizunean emango diren zerbitzu publiko eta pribatuekin. Beste gabe, hasiera emateko txostenaren aurkezpenari Garbiñe Betriatik lankideak aurkeztuko dizkigu datu batzuk eta gero lagun kasu edo intzidentzia bideratu ditugu. 1071 horietatik 976 kexak izan dira. Hau da, 191 pasatxo kexak izan dira. Horrekin batera, edo kexa kopuru horrekin batera, zoriontzeak edo eskerrona ere jaso da, Euskararen telefonoaren zerbitzuan, horiek 54 izan dira, 2022 urtean, iradokizunak berriz 30, konsultak 9, eta bestelakoak edo izaerari gabeko kexak pare bat baino ez. Kexa kopurutik, ikusten duzue kexak direla, Euskararen telefonoaren zerbitzuan jasotzen diren gehienak, 976 kexa horietatik gehienak 164 pasa administrazio publikoek jaso dituzte, eta gainontzekoak, alegia 125-126 zerbitzu publikoetatik kanpo jasotzen dituzten zerekin, jardunarekin zerikusia izan dute. Zerbitzu publikoei edo erakunde publikoei lotutako kexen artean, gehiena Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak jaso dituzte. Eta zerbitzu publikoetatik kanpo berriz, merkataritza guneak eta kate komertzial handiak. Horietan badirudi, helduleku edo babes gehien aurkitzen duela herritarrak, zerbitzua edozein dela ere euskaraz jasotzera joan izan denean, esan bezala, lege babes edo helduleku den bat eskaintzen dion arloak izan dira kexa kopuru gehien jaso dituztenak. Nahiko genituzke, bai Espainiako estatua, eta hemen kontuan hartu behar dugu ere Espainiako estatuko administrazioek euskara ofiziala den eremuetan ere ez direla beraien betebeharrak betetzen ari, bai arretarekiko, bai webguneekiko, bai eskaintzen dituzten baliabideekiko, bai, azaleko pauso batzuk eman dira, baina gero, herritarrek salatzen dutena da, administrazio hauekin, zuzenean, kasu honetan, gaztelania erabili behar izaten dutela. Frantziako estatuaren kasuan ere, ez da inolako aitortzarik egiten hizkuntza eskubideekiko, eta kasu honetan euskararekiko, eta horrek bai eragiten ditu, neurri simboliko batzuk hartu dituztela administrazio batzuek, baina gero bai Frantziako estatuko administrazioek euskarari aitortza hori ez egiteak, azkenean praktikan ezinezkoa egiten du euskaraz bizializatea eta euskara erabilializatea.
administrazio jarduera orokorren barruan hartzen ditugu, bai Eusko Jaurlaritza, zein Nafarroako Gobernuak adibidez dituzten sail ezberdinetan ematen diren urraketak, eta hemen bai zerbitzu telematikoetan aurten fokoa jarri nahiko genukela. Hor ditugu webguneak, mezu telematikoak, gero eta bide hauek ohikoagoak dira herritarren erabileran, eta hauetan akats asko ematen direla euskara erabiltzerakoan. Oraindik orain hainbat webgune eta hainbat zaio euskaraz erabili ezin da aurkitzen dira herritarrak. Adibide bat jartzearren, Nafarroako Gobernuko tramite telematikoen 78% inguru oraindik ez dago euskaraz gaituta. Eta orokorrean, bai Eusko Jaurlaritza zein Nafarroako gobernuan bai ikusten dena da itzulpengintza zerbitzuen saturazioa ematen dela askotan, eta bestalde aipatu nahiko genuke ere lanbide bezalako erakundeetan ere euskarazko eskaintza falta. Osasungintzari dagokionean, behin eta berriro aurreko urteetan ere aipatu genuen, eremu soziolinguistikoen araberako neurriak hartzen direla, eta herritarrek, kasu honetan Osakidetzan adibidez, hizkuntza hautatzeko aukera duten arren, hizkuntza hautu hori ez da gero behar bezala bermatzen. Eta batez ere, hori, eremu soziolinguistikoa edo herriaren araberako bereizketa bat egiten delako euskara bermatzearekiko neurrietan. Bestalde, ikusi izan dugu ere, 2022an ere, osasun zerbitzuetako egoera larritzen denean ere, herritarrek ere euskarazko osasun arreta eskatzeko beldur eta zalantza gehiago handiagoa izaten dutela, eta behar bereziak egoten direla, bai aldi baterako kontratazioetan, hizkuntza betebeharrak malgutzen direlako, ez? Segurtasuna eta errezaingoari dagokionean, bereiztu ditugu ertzaintza foruzaingoa eta errezaingoak edo udaltzaingoak, eta hemen aipatzekoa, bai ertzaintzak urte guzti hauetan emandako pausoak eta hartzen dituen neurriak edo ezarrita dituzten protokoloak ez direla nahikoak herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko. Foruzaingoan nabarmendu nahiko genuke herritarrek aipatzen dutela ia ezinezkoa dela euskarazko zerbitzuri jasotzea, eta horren adibide dugu foruzaingoko milaka lanpostutatik 29 lanpostu bakarrik dutela euskararen ezagutza nahitaezkoa. Eta herrizaingoari dagokionean ere, ikusten dugu, adibidez, uda garaian edo oporraldi garaian, Euskal Autonomia Erkidegoko udaltzaingoetan ere, nekez udal batzuetan nekez bermatzen dela euskarazko zerbitzua. Eta hor, bai lotura egiten dugu, adibidez, udaltzaingoen lanpoltzekiko erabaki judizialetan gertatu denarekin, ez? Hezkuntzaren arloari dagokionean, bi erkidego edo nahi baliko duzue nabarmentzen dira, ez da batetik, erkidego edo eremu. Ipar Euskal Herria batetik eta Nafarroako Foru Erkidegoa bestetik. Eta 2022 urtean, egia esan, arlo honetan, nabarmena izan da Ipar Euskal Herrian baxoa eta brebeta azterketak egiteko aurrera eraman den dinamika guztia ezintasun horren aurrean. Ikasketa guztiak euskaraz egin ondoren, azterketak frantsesez egitera behartuak izaten dira Ipar Euskal Herriko ikasleak, eta hor ahalegin berezia eta nabarmena azaleratu da pasaden urtean, 2022 urtean. Hor parte hartu dute, milaka haurrek, gaztek, familiek eta baita irakasleek ere. Eta 2023 urtean, hori ez dago jasotan noski txostenean, baina etorri da, emaitza positiboa nahi baldin baduzue. Nafarroako Foru Erkidegoan berriz, legeak ezarritako eremu mistoan, D ereduan jardutea zehatzen baldin bada ere,
bermatzen baldin bada ere, eremu mistoa deiturikoan, nahiz eta legeak ezartzen duen baldintzak bete, zailtasunak dira nabarmenak D ereduko lerroak irekiak izateko herri horietan. Eta pasaden urtean, herritarren eta familien alegina ere, nabarmena izan da zentzu horretan, ezintasun horren aurrean, ezta? D ereduko lerroak irekitzeko zailtasunekin batera, lanbide heziketan euskaraz jarduteko arazoak daude, horre behin derrigorrezko hezkuntza bukatutakoan euskaraz jarraitu nahi duenak lanbide heziketan jarduteko baita euskara ofiziala den eremuan ere Nafarroako Foru Erkidegoan ezintasunak daude, eta horrekin batera unibertsitatea ere bai. Nafarroako Unibertsitate Publikoan egun eta urteak dira da gradu bakarra ikas daitekeela euskaraz, bai? Eta zentzu horretan ez da aurrera urrats nabarmenik eman. Areago, zara batzuetan, telekomunikazio teknologien ingenieritzan, enpresan eta matematikako ikasgaiak gaztelaniaz eman dira 2022 urtean, eta zentzu horretan atzera urrats bat ere egon da. Euskal Autonomia Erkidegoan berriz, unibertsitateetako graduondoak egiteko zailtasunak, euskaraz egiteko zailtasunak daude, lanbide heziketan euskaraz jarduteko zailtasunak daude, eta oraindik ere euskara ez dago gaztelaniaren pare eta bigarren mailan edo aurkitzen da. Horrekin batera, hori ere eskubide baita, alegia euskaraz lan egin ahal izatea ere euskaraz eskubidea da, eta zera, publikoan ere, hezkuntza publikoan ere, irakasleek eta bertako langileek lanerako tresna, baliabide, jardunaldi eta formazio saio asko gaztelaniaz ematen direla salatu izan da 2022 urtean. Eta udalak kontuan hartu behar dugu hauek direla, administrazio hauek direla, herritarrengandik hurbilenen dauden administrazioak, eta zentzu horretan garrantzi handia hartzen dutena, ezta? Ipar Euskal Herrian, hor inongo lege babesik ez dute udalek euskaraz jarduteko, eta hor herriko etxe batzuk hartu dituzte engainamendu batzuk, baina engainamendu edo konpromiso horiek nolabait ere kultur arloari edo eta itzulpengintza arloari lotuak daude, ezta? Eta orduan gainontzeko sail eta zerbitzuetan frantsesa da nagusi nabarmen. Eta horrek ekartzen duena da, euskaraz jardu nahi duenak edo euskaraz harreman hori administrazio horiekin, herriko etxeekin euskaraz izan nahi duenak, zailtasunak erabatekoak izatea. Nafarroako Foru Erkidegoan, eguneroko informazioan, arretan eta bestelako eskaintza eta zerbitzuetan, baita hizkuntza ofiziala den eremuan ere zailtasunak daude, ezta? Bai eremu euskalduna deituriko horretan eta bai eremu mistoa deiturikoan ere. Zer esanik ez, hirugarren zera horretan, ez? Desertu edo eremu ez euskalduna deituriko horretan, bai? Udal batzuk bai hartu dituzte konpromiso batzuk, langileen hizkuntza perfilari eta dagokionean, baina udal horiek hartu dituzten aurrera urratsak edo erabaki positibo horiek nolabait ere gero etorri dira epaitegiak atzetik eta bertan bera utzi dituzte, ez? Esan ez, inposaketa dela, euskara eskatzea udal batean edo bestean lan egiteko. Eta hortxe daude, epai horiek, horma gisa, herritarrari zailtasun horiek ezartzen, ez? Euskal Autonomia Erkidegoan ez dira ere, hemen behar bezala zaintzen, euskaldunok aitorturik dituzten eskubideak eta zabaltzen den informazio asko eta eskaintzen den zerbitzu asko, nahiz eta hasiera batean bietako gaztelaniaz eta euskarazko bidea egin dezaketela irudikatua arren, gero eskutara iristen zaizkigun inprimakiak gaztelaniaz beteta daude.
nahiz eta euskarazko bertsioa parean izan, ez? Eta hemen gertatzen dena da, zerbitzu asko eta asko azpikontratatu egiten direla, azpikontratazio horietan maiz ez direla hizkuntza irizpideak ezartzen, eta ezartzen direnean ere ez dela horien jarraipena edo segimendua egiten, ezta? Orduan ez badira betetzen, hortxe berriro ere muga. Euskaraz bizi ahal izateko eta zerbitzu horiek euskaraz jaso ahal izateko. Kultura, aisia eta kirola. Gaur egun gure bizitzetan lan jarduna eta bestelako jardunarekin batera espazio asko hartzen duen eremuak dira, ezta? Baina oraindik ere erdarak bai frantsesa eta bai gaztelania nagusi dira euskararen aldean, ezta? Eta urriagoak dira, horietaz gozatzeko herritarrak dituen aukerak. Horrela, bai museo, erakusketa, antzerki, zinema, ikus-entzunezko, eta bar, gaztelaniaz eta frantsesez eskaintzen dira, oraindik ere. Eta horren egoera horren isla edo, nahi bali baduzu lehen bideoan aipatu diren, edo azaldu diren, azaldu den pantailak euskaraz ekimeneko kidea, ezta? Gaur egun pantailak hartzen duten lekua gure bizitzan eta gure egunerokoan, Euskadi horretan oso mugatua da euskararen presentzia. Eta horrela, dinamika hori sortu da, gero eta leku gehiago egin ahal izateko euskarri horietan, ezta? Aipatzekoa da, esaterako oinarrizkoa den zerbitzu batean, Nafarroako Foru Erkidegoan, hizkuntza ofiziala den eremuan ere, liburutegietako zerbitzua euskaraz jasotzeko segurako zailtasunak daudela. Berdintzu, kirolaren esparruan. Eskaintzen dira ikastaroak, eskaintzen dira dena delako jarduerak, bai ofizialetatik edo publikoetatik, estantzia publikoetatik, bestelakoetatik ere, eskaintza hori urriagoa da euskaraz, eta askotan euskaraz eskaintzen baldin badira ere, gero irakasleak edo ikastaro hori eman behar duen euskarazko maila nahikoa ez duenez, gaztelaniara pasatzen da. Edo eta bertan azaldu den euskalduna ez den bat dagoenez, ikastaro hori gaztelaniaz ematen edo eta frantsesez ematen bukatu da. Orduan oraindik kultur eskaintza, kirolari dagokiona, aisiari lotutakoa, lasaitasunez eta modu, divertigarri eta lasai batean gozatu ahal izateko zailtasunak ditu euskaliztunak. Eta aztertu nahiko genuke eremu sozioekonomikoa. Hemen benetan arreta deitzen du, eta urtez urte hori ere aipatzen dugu, lege betebeharrak dituzten enpresak ere ez direla hizkuntza eskubideak betetzen ari. Hau da, eremu pribatuko enpresa, merkataritza gune, oinarrizko baliabideak eskaintzen dizkiguten ur, gaz, telefono, konpainiak, guzti horietan euskarazko zerbitzua ez da bermatzen. Ez da Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta gogoratu behar dugu horretarako behartuta daudela euskarazko zerbitzua eta euskarazko informazioa eskaintzera. Eta azkenik ere nabarmendu nahiko genuke, bai eragile, alderdi politiko, sindikatu, elkarteetan ere euskarak baduela bigarren mailako izaera bat. Eta askotan mezu txiki eta garrantzizkoak ez direnetarako usten dela euskara, ez? Bukatzeko bai, hausnarketa txiki bat, eta da hizkuntza eskubideak herritar guztienak direla. Eta herritar guztienak direnean ulertzen dugu gizarte erantzunkizunaren parte dela euskararen presentzia eta euskara ikasi eta euskaraz bizi ahal izateko neurrien alde egitea. Eta neurrien alde egitea aipatzen dugunean, barrardiaz aipatu nahiko genuke ere
bueno, ez dela nahikoa euskararen alde gaudela esatearekin. Hizkuntza eskubideak bermatzeko neurriak hartzen direnean, ezin direla horiek diskriminatzailetzat jo, eta ezin direla horiek gutxietsi. Beraz, hori, dei egiten diegu bai gizarteko alderdi, eragile eta herritar guztiei pixka bat arduraz jokatzeko eta gure hizkuntza, gure izaera eta herri honen muinaren euskararekiko ere jarrera eta bateragune bat lor ditzagun. Eskerrik asko. Ez dakit galderarik